Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Zeinek pentsatu behar zuen, iragarki hau ETB-rena zenik. Cuyo. Jos nie elegancji nie byli, takoj szachna matakavai. Bastos, me propali. Benetan urruti iritsi gara oraingoan, EITB. Pelassia Andalusia batensia. Buruxarekin bukatzeko Matarenari erregutu nion. Mundu oso amaiatu nuen grazia. Dena probatu nuen baina alferri. Egun baten ukan dinero nintzen arte. ¡Venga de una! ¡Oe! ¡Entre! ¡Gracias de mi perra! Eta nork ez du txapela dira. Tin tam tam tin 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 tam tam tin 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 tam tin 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 tam tam tin tin tam tam tin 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 tam tam tin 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 tam tin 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 tam tam tam. ETB bat, Euskadi Irratia. Zabal-zabalik. Egia esan ez daude bateren ez. Txentxe galde batera utzita, jakin ezazue enpresa guztiek erabiltzen dutela irudiren bat identifikagarri izan. EITB-ren kasuan, irudi hori, txantxangorrian ordez, frikua, hauntza edo xaguzarra aukeratu izan balute. Tira, ateraldi honen ostean, itzul gaitezen estitxuren dena. Bai, baina, bueno, ez emateko gutxi. Suspenso. Es que ez du esaten esanez. Niretzat. Mira, begiran ez ere egin du. Gutxienez bat. Vale, va. Edo bi. Venga, bi, es que hay... Edo mata edo bestea, goberena, ez? Sosoa. Edo txapela edo sosoa, bia sosoa. A ver, lehenengoa zenbat puntu. Nik emango nuke. Bata... 6. Bueno, a ver. Ez que ez dakit, zertarako diren kartulina horiek. Pintatzeko? Bai. Zer ikusten da? Lehenengoa? Ardezake grazia, azkenean, Euskadi, Euskalta beste. Zeren bila, nahi du, badoa, farrezen bila. Txapelaren abotatzen badu, Zerbaiten bila, bai? nola botatzen. Bai. Antxekoak. Edo antxekoak, bueno, personaia... Bai. Azkedan dut personaia berbera da. Bai. Agerre Gomez Korta eta beste... A ber, zer ikusten da? Itxaso Baltikoan, zer? Zer ikusten da? Hori. Itxaso Baltikoa, alarma gudako edo atake nuklear. Erasoa. Baina, zer nahi du? Eraso nuklearra. Nik uste dut, galdera da, zein dire? Zer esan nahi du? Zer ikusten da, ja. Ez da bakarrik zer ikusten den, baizik eta zer esan nahi du ikusten duzula. Zertar da. Euskaldunok ere hor gaude munduan. Bai. Munduan gaudela. Que vienen los vascos. Bai. Ez. Bai, bueno. Ni pensatzen du Euskaldunak munduan barruan gaude ere.
igual pentsatzen ari ginen gu aparte garela, baina orain ez dakit. Nik ez olako. Bueno, ez dakit. Zu zer esan duzu. A ver. Urrezko kalitatea. Hora gertzen da, lehen bezala. Ni pensatzen lehenengo, bai? Uste dut baiatzela. Zer. Kalitatea lortu. Kalitatea. Ez du Hori zozoa, Nafarroko toki batena? Bai, asmatu edo. Esan. Durango? Durango ez da Nafarrokoa. Barkatu bezentez Euskaldikoa. Lizarra. Lizarra? Vale, zuek Lizarra taldea zarete. Vale. Venga. Izango didazue Nafarroko toki baten izena? Zuen taldearen izena izango da. Nafarroko toki baten izena. Hor agertzen dira bi aizpa, ez? Iragarki batean. Bai? Biaizpa? Biaizpa? Irurtzunen dagoena? Bueno, alantzeko, iruditu zain. Nik ez dut. Bai, ez dut uste. Ez? Errepidean bi aizpek. Bueno, agian bai, baina nik ez dut. Bueno, ordu. Bi aizpek. Nafarroko toki baten izena esango didazue? Zuen taldeari izena jartzeko? Navarra egiten duen bezala. Nafarroko toki baten izena? Edo zein. Bardea. Adibidez? Bardea. Bardeak. Hori, Amerikatik Beti gorraka gorrakatzen dira, zeratik berapeleta Los vascos, eukaldunak etortzen dira, joder, hemen daude, behitu zelako alarma montatu duten. Ez gara txikitxoak endarkatu hemen gaude, ez. Joder, benetazko euskaldunak, benetazko jendea gaude eta Dios, hemen gaudela, hostia, baskatu, baskak etortzen dira. Ez. Euskaldunak etortzen dira. Nik ez nago ados horrekin. Ni pensatzen dut. Ez zea borrokan edo. Baina horregatik ez atzera geratu. Hemen gaude ere, zein zea estatu. Estados Unidos. Estatu batuetako edo Rusia edo Txina. Ez munduan ere euskaldunak hemen gaude. Bai, baina euskaldunak ere hemen gaude. Baina ez da ezer gertatzen. Osea, Putin jarraituko luke lotan. Zakit. Zergatik sortzen da alarma? Mundial bat. Bueno. Hori da, ni uste dut garrantzitsua. Esan nahi duena. Kaina ematea. Dios, jotake. Hemen gaude euskaldunak, baina jotake munduan. Orduan garbia dago, hori esaten dizun bezala, segun ze kontestuan gauz berdina ematen dizu oitxura bat edo ideia bat edo beste ideia. Segun ze kontestuan esaten dute gauzak. Isilik, hermoso. Eta izaten bazea itxusi, ze pensatzen duzu. Gainea hori nola esaten da. Adarra jotzen di. Claro. Edo izaten bazea Cristiano Ronaldo beste moduan hartuko du. Baina hor dago norea. Zue Nafarroko toki baten izena? Zuen taldearen izena jartzeko. Nafarroko toki baten izena. Bale. Erabaki behar dugu? Esan niri. Zutak nik. Nafarroko toki baten izena. Bardeak. Esana dago. Ezin da errepikatu. Aralar. Aralar.
Elkartzen dira gauza, antzinako karra eta... Aizpa bat, kanpora joatzen da eta lotura hausten du loturak Gauza, korapiloa da gauza, betiko gauza. Arrazoi guztiak ia eman dituzu? Ez, falta zer azkarria. Besteek bukatu dutela? Bai, arrazoi gehiago. Osoa. Eta hau besteei? Bale. Eta sosoa zer ikusten da, hori mutiko andaluziar bat, eta sosoa zer... Izugarri soso. Izugarri. Bueno, nor jarri letra ona edo... Nik ez daukat kari. Ai, eske niri tentera asko eman dit errotulagailuarekin idaztea. Hartzen duzu hemen adibidez, bueno, berdin, hemen zein den lehena eta puntua. Zendabizikoa txapela, bai? Eta txantxagorria. Logotika, ETV-ko. Baina gertzen da, zergatik ez dute jarri? Txantxagarri hortaz? Hauntza lateko... Bueno, esaten du, izan zen txantxagorria, baina bere aukera izan zen, baina posibla... Hori esaten da, zer gauza izatea, pentsatzen duzu nola izango litzateke hauntza bat edo zagutxarra edo... Zergatik ez? Bai? Ja, osea, ez duaz esaten, zergatik aukeratu zuten txantxagorria. Beste gauz bezala. Pila bat. Ez dakiz zenbat, 100 razones para... Bai, arrazoia du. Txapela. A ber, oiturak berrizkuratu, txapelena. Mantendu eta berrizkuratu, aktualizatu. Bueno, nahiz eta euskaldunok nahi dugu, nahi genuke sustraia mantentzeko, aurreratu behar dugu edo, uste dut, kokatua da, no? Hortik, denok batera, hori? Denok batera. Bat beste erakusteko, puntuazioa jarri behar duzu, iragarki bakoitzari puntuazio bat eman behar diozu, baina hemen beste erakusteko, Bigarrena. Vale, a ver. Sortzi. Errentzen duenean, bai? A ber, Lizarra taldea. Venga, Lizarra taldea, animo, venga. A ber, itxaso baltikoari ze puntuazio eman dio. Zergatik? Bai. Gustatu zaidala, segulako. Beste gabe? Bueno, bai. Euskaldun batek egan egiten egur batean, no? Egur baten gainean. Biaizpe. Ze puntuazio eman diozu, baina erakutsi beste, erakutsi. Bai, 6 bots. Zuek ze puntuazio eman diozu, itxaso baltikoari. Adalar taldea. Besteak hori baino hobeagoak direlako. Bai. Bekitxo. Bueno, a ver. Ez dago arrazoi konkretu bat. Azkenean egin dugu artean eta erabaki dugu hori, baina ez dago arrazoi bat. Emateko 6:30. Eta bardeak talde... 8. 8 puntu. Eta zergatik?
non jarri dugu, hasi gara jartzen txapelari 10 puntu, orduan hortik aurrera jarri dugu zein zen gehien gustatzen zaiguna. Orduan, horregatik. Eta zergatik? Gauza bera, hasi gara gehien gustatu zaigunetik eta hortik bera. Eta okeratu da 3. Beno, zuzua. 6, Biaizpe 8, Bardeak 6, eta Aralar taldeak 6 puntu. Bale. Beno, eta zergatik? Zergatik? Beste iragatia... Topiko ez da hain tipikoa. Topikoa ez delako hain tipikoa? Eta zer da topikoa? Topikoa hegoaldeko jendea barrea dira normalean. Eta euskaldunok ez? Euskaldunok ez. Orduan bere alaia edo bere alaitzeko eskoaleritik etortzen da, ateratzen da. Grazia guzi, Euskal Herritik ateatzen da. Oso graziosoa garelako. Oso graziosoa. Eta Biaizpe taldeak zergatik eman duzue puntua? Jarraitu zuen bere bizizan sosoa izaten, zeharkatu zuen mundu osoa grazia bilatzen, azkenean iritzi zen Euskal Herriara, eta hemen aurkitu zuen grazia. Claro, tipiko, topikoa nola esaten da, oso osoa garela gu, baina ez da egia. Orduan hemen aurkitu zuen grazia. Interesgarria. 8 punto. 8 puntu. Oso ondo. Noiz eta non hasi zinen pensatzen euskaraz ikasi behar zenuela? Ni pensatu nuen ikasi euskaraz ja orain dela 1000 urte, institutoan, baina hori zen orain dela 16 edo 17 urte, eta ja instituto bukatu ondoren ja utzi nuen euskara, eta ja pasaden urtean utzi nuen futbola, eta ja hasi nintzen euskara ikasten, hemen ekan, eta hau da nire 2. urtea eta oso gustora nago hemen, bai. Ni betidanik gustatu zait euskara, eta asko laguna euskaldun ditut, orduan bukatu unibertsitatean hasi nintzen euskara ikasteko. Zein izan zen arrazoi nagusia euskaraz ikasten hasteko? Nire aitona euskalduna zen, eta bere ohitura berreskuratzeko hasi nintzen euskara ikasten. Eta ni beti nahi izan dut euskaraz bizi. Baina hori, nire bizian utzi nuen euskara momentu batean, eta orain lagunekin, ilobekin edo nire anaiaren semearekin edo familiarekin nahi dut euskara hitz egin. Eta niretzat importanteena da euskaraz bizi, euskaraz bizitzea. Eta nahi dut euskaraz bizi. Eta horregaitik hemen nago. Behin ikasten hasita, nolakoa izan da ibilbidea? Gogorra eta oso polita ere. Nire bidea izan da oso motza, hasi nintzen iaz, baina oso potente izan da, izan ditugu Bibarnetegi, afari asko, sekula parranda, eta oso gustora. Oso intenso, baina oso polita izan da. Gogorra, baina oso polita. Zer da errezena eta zer zailena euskara ikasterakoan? Niri ulertzea oso ongi egiten zait, baina zailagoa da hitz egiten.
eta batzuetan gramatika kostatu pixka bat. Baina, Ni... A ber, hain askar nabil, ze... Hiztegia, izugarri... Gogorra egiten zait, gogorra, bueno... Gramatika ulertzea oso erreza egiten zait. Ulertzen badut, harrapatzen dut. Baina gero, hiztegia hori, oso gogorra egiten zait. Baina, bueno, ongi. Egun ikasgelatik kanpo euskeraz solasteko aukerarik baduzu? Ni bai, ni lankide euskalduna ditut, eta, bueno, erizaina naizenez, lankide euskaldun ditut, eta aldut hitz egiten berarekin. Bai, ni lanean ez dut aukera euskaraz txegit, baina lagunekin bai, eta neska lagunak blokoa da, eta normalean egunero edo gauero saiatzen gara pizka bat euskaraz txegiten, eta, bueno, nahiko aukerak ditut, bai, aukerak ditut, bai. Vale. Iruin herrian jende asko solasten da euskaraz? Geroz eta gehiago, nire ustez geroz eta gehiago, baina falta asko. Bueno, jendeak badaki euskaraz, bueno... Igual ez dut erabili. Bai, nahiko nuke jende gehiago, bai, edo Nafarro osoa, bai, baina... Badakitenak ez dute erabiltzen, eta oso triste da hori, hau pena, bai, hau pena. Vale. Ikasitakoa mantentzeko solastu behar da? Zuk nola egiten duzu horrela izan dadin? Bai, etxe egitea oso garrantzitsua da, praktikatzeko. Hori, klasetik kanpo atera behar dugu euskara, tabernetara edo lantegira, edo hori, erosketak egiten, erabildi behar duzu, edo saiatu behar duzu euskaraz erabiltzen, bai. Eta, bueno, ni saiatzen naiz, Eta ni ere, bai. Okindegian, eta arategian, eta, bai. Euskararen egoera, zeintzuk dira alde indartsuak eta zeintzuk dira bere gabeziak? Eske, orain jende asko ikasten euskara eta aukera ona horretarako gauza egiten, baina falta asko lana, adibidez, Riberako zonalde edo... Bai, bi Nafarroa ezberdina daude, eta oso ezberdinak dira. Bai. Erabili dezakezu euskara iparraldean eta gero hegoaldean ezain beste, oso ezberdina da, baina, bueno, lan egiten ari gara. Bai, poliki. Bai, errigorarekin eta euskararekin, bai. Olioa edo kontzerbak ere. Nola gonbidatuko zenuke edonor euskararen unibertsora hurbiltzeko? Gure hizkuntza da, gure ohitura da, eta lagunak asko ditut, eta jende asko ezagutzen, eta giro oso ona da, Errezena da parrandas egitea. Hori da errezena, baina, bueno, jende asko nahi du, euskararen mundua sartzea, sartu, baina ez da ausarta edo... Hau polita da, gure ohitura da, errekuperatzeko. Bai, ni etorri naiz, orain dela urte bat, eta maite ditut nire ikaskideak eta nire irakasleak, bai, ni maite ditutan euskarararekin, oso polita da. Etorri behar duzu, bai. Bale, eta ze lelo erabiliko zenuke? Etorri, ez da zara damutuko. Lelo bat? Ez dakit, ez dut lelorik. Maite minduta. Euskara maite minduta da.
etorri eta ez zara damutuko. Hori da. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Eguberri hauetan zato itaroara. Moda, kirolak, osagarriak, oinetakoak janari denda zerbitzuak. Bertako animazioaz disfruta ezazu. Erosotasunean ibili itaroan. Iruñan La Cabaña desguazeak berme osoko eta konfidantzazko ordezko piezen salmenta. Behar dituzun pieza guztiak aurkituko dituzun. Ibilgailu bilketa zerbitzua eskaintzen dugu. Profesional eta langiletara autoen piezak debalde eramaten ditugu. La Cabaña desguazean istripu izandako ibilgailuen tasazio altuena eskaintzen dugu. Profesional eta partikularrentzat arreta personalizatua. Informa zaite 948 303 303 telefono zenbakian.